Gaurkoan, Navarraldeko lagunak ditugu gurekin, zehazki Angel Rekalde, elkarteko lehendakaria. Hainbat ekimenetan sartutak daude, izan ere martxan da epea irekita bai dago apuntatzeko foruen inguruko ikastaroaren 6. edizioa, eta orain ere atera berria daukate liburu bat, memoria lekuak aztertzen dituenak, ez, Angel? Ongi etorri. Eskerrik asko. Bai, egia da, orain dela 2 aste edo, inprentatik eman ziguten azken liburu bat, egia da, komentatzeko besteik ez. Pasaren urtean egin genuen kongreso bat, gai honen inguruan, memoria lekuak, eta han jorratu genitun gaiak eta ponentziak eta ekarpenak eta hori, orain publikatu ditugu. Oso harro daude, egia esan, oso lan polita atera zaigu. Ekarri genuen Kataluniatik, Valentziatik, katedradun bat, gaia azaltzeko, zer diren memoria lekuak, eta gero, kongresoa izan zen, gure memoria toki horiek, azaldu zeintzu diren, bakoitza ze balore, ze mezua daukan, eta hori jorratzeko, Eta orain, hor daukagu kongresoa, hor daukagu liburua ez, aldatek zer diren memoria toki horiek zertarako balio duten, esan nahia transmititzen duten eta bar, eta bigarrenik, Zugarramurdi, Iruña, Amaiur, Orreaga, Euskera, kontzepto oso interesante gure ikuspuntutik, eta oraindik bidea irikitzen, baina liburu oinarri punto bada. Euskera ondare inmateriala. Bai, ondare inmateriala eta memoria gune inmateriala ere bai. Hori da, hain zuzen, kontzeptua. Ondare inmateriala daukagun moduan, memoria alorrean ere berdin funtzionatzen du. Eta, kontzeptu hori da. Memoria tokiak dira historiaren eszena tokiak, baina eszena toki horiek ez bakarrik fisikoak, batzutan ere, sentimentuak, esan nahiak eta hori transmititzen dira euskararen bitartez. Eta orduan zentu hortan, funtzio berbera betetzen dute. Ez bakarrik, foruak ere inmaterialak dira, eta euskaldunentzat, nafarrentzat foruak dira memoria gune oso garrantzitsua. Kontzeptu horiek. Gertatutakoaren frogagarbiak dira, baina ere simboloetan bihurtzen dira. Jendentzako referentea dira. Eta hor dago bere historia, bere nortasuna, bere kokapena hori da bere herria. Eta nun ikusten da hori? Olako tokitan. Amaiur, hor dago, ez borroka, ezakizar, ze esan nahia, ze lotura gure iraganarekin, gure estaduarekin, ez? Baina baita ere, toki inmaterial hauetan, ez gauza bera. Eta hor gaude gu, hori da gure historia, gure herria. Hala ere, garaiaren arabera eta nork kontatzen duena, esan nahi aldatu daiteke, ez? Noski irakurketa desberdina da. Hor nolabaiteko gatazka dago baita ere. Horregatik oso importantea da guk gure bertsioa kontatzea. Bestela, beste batzuk kontatuko dute, eta ez onerako. Eta lekuen eta ondare honen zainketa, ez? Azken finean, horrek kriston garrantzia dauka zentzu baten, ez? Toki hauek balio dute, memoria transmisioa da. Ez baduzu transmititzen, ez bada konserbatzen, desagertzen da, ez da dira memoria. Transmisiorako toki hauek aparta dira. Kontatzen dute, hor gertatu dena, zu daukazu. Hori adibidez oso garbi jarri zen, orain dela urte batzuk, Braveheart pelikula egin zutenean. Kontatuzten, hango batalla, hango personaia eta ez dakizan, eta eskoziar guztiak emozionatu egin. Konturatu ziren, herri hori beraiek zirela eta hori ez. Hor transmitutu zen historia bat. Eta orduan, transmisiorako, memoriarako, guneak dira, zaindu behar dira. Hor transmititzen da gure historia, gure nortasuna. Mito asko sortzen direlako. Mitoak alde batetik, eta deformazioak eta hori ez, baina hor daukazu berrirakurketa bat egiteko aukera. Zeintzu dira gure memoria guneak? Hor daukagu azterketa. Baina, hor daukazu tresna bat, gure historia berrikusteko. Bestela, beste batzuk kontatuko dizute, gure memoria guneak, el Cid, edo errege katolikoak, edo olako goza, edo Tolosako nabak, hango batalla, hori direla. Ez. Hori da, gu kontatu nahi dugu gure historia eta gure. Adibidez, Euskaldunentzat, memoria gune importantea da itxasoa. Hor dauzkagu, Marinel, apartak, ez? Historian zehar, plano guztietan, bidaiak egiten, deskubrimentuak, baina baita ere, merkatari, korsario, piratak, plano guztietan. Jende asko hor bizi izan delako. Memoria gune bat itxasoa da. Mendia ere bai. Baserriak,
zea mendia Auña mendi, beti euskaldunentzat, azken finean gure kultura neurri baten baita ere Pirenaiko definitzen da baita ere, ez? Guzti hori, holako gauzak. Komentatu egin genuen elkarrizketaren batetan, ez dakit zurekin edo Behin Agirrerekin, hori askotan ere herri berean itsasoa, euskal herri batetan itsasoa daukana eta baina baita hori mendialdea eta bar, hizkuntza jerga ezberdinak sortzen zirela, ez bizimodu ezberdinak azkenean. Hori oso kurioso da adibidez, Bermeon, baina baita ere Getarin eta baina Bermeon kurioso da, ze badazkate hizkera desberdina. Marinelak eta baserritarrak. Ematen du bi herri direla, eta euskeran, hizkeran, hori ikusten da, transmisio desberdina. Azken finean, eta herri berbera da, eta gero nahazu da, familiak eta hori ez. Baina, auzo baten, hola, beste auzoan, bestela. Hori kurioso da. Herri bezala gauza, bera, neurri baten, kostaldekoak, badaukate bere euskalkiak, bere garapena eta hori, eta barrukoak beste bat. Hori oso kurioso da. Baina hori ikusten da ere, hizkuntzak duen bizimodu bat gordetzeko boterea, ez? Indarra, hori ikusten da. Bizimodua hori isladatzen da. Azken finean tresna da, baina baita ere egokitu behar da, isla, oso kurioso. Historia kontatzeko, Baita ere. Baina plano berean baita ere ikusi behar ditugu bestelako tokiak ere funtzionatzen dutela adibidez. Toki fisikoek oso, egia da, memoria epikoa. Beste plano baten, memoria industriala baita ere, memoria guneak oso importante dira. Adibidez, trenbideak, plazaola, tren txiki eta bar, ez? Baita ere, mehategiak, toki asko dira, eta guzti hori ezagutzea oso importante da. Gure herria zein dan jakiteko eta garatzeko gure nortasuna bultzatzeko. Eta liburuak orduan kongresuaren ponentziak jasotzen ditu? Bai. Da lan baten hasiera. Hor momentuz kontzeptua jarri dugu mahai gainean, memoria lekuak, eta jarri ditugu esan dezagun toki ezagunenak edo topikoenak ez dakit nola esan, ez? Klasiko, erresak, ez? Euskara, itsasoa, Amaiur, Zugarramurdi, horiek. Baina badaude askoz gehiago, eta gero ere konturatu da, eta hori da punto oso interesantea, tokiz tokiko memoria ere desberdina dela, eta memoria guneak baita ere. Lan hau egin daitekela Euskal Herri mailan, Nafarro garai mailan, baina baita ere Iruña mailan, Zangota mailan, Lizarra. Hartzen duzu herri bat, eta hor konturatzen zera, han badaukatela bere memoria propioa, eta bere eliza, bere gaztelu, bere meategi, eta orduan bakoitzean daukazu kongreso propio bat. Eta hori beraientzako izan behar da, arrotasuna bultzatzeko aukera. Lehen aipatutako Bermeo adibidez hori ikusten dela komunidade ezberdinak, ez Lizarren ere juduak zeuden, mundu bat da bakoitza, ez? Bai, Frankoak, Nafarrak, juduak, hijitoak baita ere, badaude gauza asko ikusteko. Iruñean, hiru burgo ziren, Frankoak, Nafarrak, Navarreriako gerra ere, hor dago, guzti hori ikusten da. Eta hiri edo herri bakoitzak ere bere erara eraldatzen da, bai. Hori etengabeko lana da, herri bakoitzak. Beste tokitan hau gu deskubritzen ari, beste tokitan hori lantzen dute aspalditik. Egia esan kontzeptu hau frantsesek jarri zuten martxan eta hasieran jarri zuten modu ranzio batez, nolabait esateagatik, ez? Aspaldiko historia eta ez konturatzen zea, hori etengabe, gaur egun frantsesek daukate Torre Eiffel. Gu ere ikusi behar dugu zeintzu dira gaur egungo tokiak. Osasuna, izan ez daiteke, San Ferminak, ez dakigu, ze puntoraino, txarrerako, onerako, badaukate alde positibat, guzti hori aztertzea oso interesantea da, baina egia da, olako tokiak, aberazten gaituztela, ez? Eta, landu behar direla. Hala ere, orain dela gutxi ere, auzoen eraldaketa salatu egin zen, salatu ez dakit. Aztertu. Bai, gertatzen ari den fenomeno bat delako. Bai. Hor, egia da, joera, orain globalizazioarekin eta olako joerekin, turismo eta bestelakoak,
memoria ezabatzea, txikitzea doazela. Gaur egun dena, globalizazioa da homogeneizazioa. Eta holako joerak, hori ez daukazu auzo bat oso polita, eta turismo azten da etortzen, eta ze jartzen da, jatetxeak, turismorako subenirrak, eta holako gauza esatzeko. Hori Donostian ikusten dugu. Hiri bat, erabat despersonalizatuta, eta gainera bertako jendea bizitzeko nola turistaz betetzen den, bertako jendea jun behar du, eta hori dena bihurtzen da espekulazio gune bat. Hor ere beste gatazka bat daukagu. Behintzat jakin behar dugu, ze holako gatazkak adibidez garatu dira Venezian, Barcelonan, Londresen, toki batzutan ondo daramate, beste batzutan ez hain ondo. Ondorioak txarrerako dira, hori neurtu behar da. Eta batez ere, herri baten nortasuna ezabatzen baduzu negozio egiteko garesti ordaintzen duzu. Gainera, ironikoa turismoa egiten denean delako lekua ezagutzeko ez, baina era berean lekuaren identitatea alde batera uzten da ez dakit. Banalizazio baten sartzen zarelako. Hola, konturatzen zarenean hori negozio dela, dena horretarako jartzen duzu, baina zure harima saltzen duzu hortan. Hori da, ez? Gauza txukun, eta azkenean hiri guztiak berdinak dira. Eta hori ikusten da, hor pixkat ateratzen bazea, hemendik bat, toki bat eratzen. Azkenean, turisten tokian aurkitzen duzu, hiri berdinak. Dauzkate, McDonald's berdinak, kale berdinak, dena txukun berdin. Horretarako ez du merezi bidegatzea. Liburura bueltatuz, ze lekuak agertzen dira? Zehazki, hemen tokiak esaten dizut, hasieran gaudela, ez? Baina, Iruña hartu genuen, ze Iruña izan da euskaldunentzako toki oso esanguratsua, eta Iruñako erresuma izan zen bere garaian, eta beti hiriburuzagia izan da. Beste alde batetik baita ere, karlisten memoria horre egon da gure herrian, ez? Eta horretarako, ponente batek esan zuen, ni proposamen bat egingo ez, klasikoa da Montejurra, beste bat izan daiteke Lizarra, eta bezan, nik Gebarako Gaztelua. Ze hori izan zen, lehendaiziko garlistan, gehien irauntzun tokia, ez? Sekulan ez zen konkistatua izan, eta garlistak egon ziren Bergarako besarka da, baina hilabete bat berandu pasa arte, ez? Eta orduan, beraia alde egin zutenean, ze gerra galduta zegoen, eta paktua martxan eta ez dakiz zer, orduan jun ziren espainolak eta txikitu egin zuten, lehertu egin zuten, ez? Eta hori hartuta, gai hori hartuta, karlisten memoria garatu du, ez? Itxasoa, industriarena baita ere, Navarro Biloslada baita ere, iparraldean Mors por la Patrie monumentuak txarrerako, hor zentzu hortan baita ere memoria politikak ze kalte egin dezaketen edo nola funtzionatzen duten, eta kontu zibiltzeko, eta iparraldean Mors por la Patrie da, monumentu hauek dira, Gerra Mundialaren oroigarriak. Eta erabiltzen dira memoria frantsesa garatzeko. Ez euskaldunena. Guzti hori kontutan hartzeko. Interesgarria, Bai. Aberasgarria izan zen kongresua? Oso berrikuntza izan zen, jende askontzako gu konturatzen ginen, ponenteak ere etortzen zirela bere gaia ezagutzen zutela, adibidez, Amaia Nausia emakumeen gaia Zugarramurdin isladatzen eta hori, eta berak gaia oso garbi ezagutzen zuen, baina ez ikuspuntuetatik, eta bera ikasi zuen, eta ze balore nola funtzionatzen, eta txundituta, eta bera idatzi zuen horri buruz, eta kontuetzen zera, horrek ematen diela, leiho bat, berri bat, horren bitartez historia kontatzeko. Eta zentzu hortan pozgarria izan da. Elementu asko daudelako ikusten den moduan. Bai. Ikusten duzu hori ez, eszenatokiren bitartez eta transmisiorako ze tresna potente den ikuspegi hortatik, ez? Eta orduan kontuetzen zera hori osolako gauzak kontatu behar direla, erakutsi behar, transmititu behar direla, ez? Eta, zentzu hortan, tokiak hartu, ematen dizu errelatoaren nolabaiteko soporte potente bat, ez? Solidoa. Paisaia ere izan daiteke... Paisaia da, paisaia euskaldunok badaukagu hemen, mendian, bardeetan, itsasoan, oso toki desberdinak eta oso lotuta gure herriarekin eta gure kulturarekin. Paisaiak egin dira gure lanarekin, mendetako populazio horren bitartez, ez? Jendeak egin du, eta orduan hor isladatzen da jende horren, hor daukazu, bardeak,
arditaldeak eta olako, transhumantzia eta dena lotuta doala. Hor badago kontakizun bat. Bai, eta zen olako lanak egin dira historian zehar, ez? Bai, hori da. Oso kurioso da, ez? Jun behar da, banan. Hori ez genuen aipatu, aipatu zen, baina ez zen landu. Ez zen proposatu paisaia memoria gune bezala, baina bada. Adibidez ere, indianoek ekarritako landare tropikalak, ez edo ez dakit? Edo indianoak ekarritako dirutza, bere jauregiak egiteko, eta nola transmititzen duten baita ere, eta ze izena jartzen dioten, batzutan ikusten duzu, torri da, eta izena Londres, izena San Malo. Bai. Denak kontatzen du, azken. Bai, oso kuriosa. Eta aipatu dituzu ere foruak... Bai, gai guztien erdian, gu betiko martxan darmagu, eta, bestelako gauzak egiten ditugu. Aspalditik darmagu ja urte batzuk, ikastaro hau egiten, ez? Foruen ezagutza, ikastaro errez baten bitartez zabaltzen dugu, ematen dugu, ez? Forua gure artean materia oso sustraituta, gure historian hor egon da, gerrak hor egon dira, gaur egun ere, badago, alde batetik, hemengo komunidadea mantentzen du izena, forala, beste herrialdetan baita ere, Gipuzkoa da, aldundi forala, eta bar, hor dago sustraituta, naiz eta foruen aldetik ja gutxi izan. Hor dago gure historian, hor dago gure instituzioetan, gure memorian, baina sistema juridikoan edo instituzionalean gutxi gelditzen da. Apurrak edo, hondakinak. Baina, gaurkoa ezagutzeko eta ulertzeko ezagutu behar da. Hor daude bosekoak eta holako indar ciudadanos eta hori, esaten dutena bere programan, guzti hau ezabatu behar dela eta dena berdin du, eta gu hori defendatzeko jakin behar dugu ze defendatzen dugun, ze memoria eta ze balore daukan guretzat. Eta foruak izan dira beti euskaldurentzat bere nortasunen atal bat, bere ikur bat. Gainera, hori esan duzuna, Nafarroak izenean dauka foru erkidegoa, baina izaera guztiz ezberdina da, hasieran subiranotasuna... Foruak, ikastaroan azaltzen da, nola zentzu polisemikoa, esan nahi asko, historia luzea duelako, ez? Hasieran esan nahi bat zeukan, eta gero eta, evoluzio hortan galtzen junda esan nahi hori, ez? Hasieran foruak dira, euskaldunen, herrietan eta ezkaten, nolabiteko legeak eta hori. Eta lege horien barnean eskubideak. Hoi da esan nahi eta, jende asko nola bizi izan du hori. Nik eskubidea dauzkat, hori nire eskubidea. Foruak zer dira? Nire eskubidea. Batzutan esan da hori, saldu da, modu zabar batez edo, esan ez, foruak dira ez zer. Ekigu dena esaldia nolakoa dan, baina azken finean, kriston balorea zeukatelako jendentzako eskubideak. Hor daude ez. Eskubideak ez literalki, eskubidea baino gehiago ziren arauak, arau horiek lotuta zeuden jendeen ohiturekin, nola erabakitzen zen, ze akordia zeuden jendeen artean, eta azken binean arau batzuk zeuden jendeen artean, gero erregeak edo sistemak onartzen zituen eta hori bihurtu ziren lege. Horiek dira foruak. Hasieran, olako sistema soberano baten kriston garrantzia da, ze sistema horren oinarrian hor dago, ez? Zertatu da? Gero, konkistatuak izan garela. Konkistatua izatean, ja soberania edo burujabetasuna hor galtzen da. Baina, kanpoko errege, gaztelakoak eta, esaten zuten, korapiloak ez izateko, konfliktoak onartzen ditugu. Ja ez dauka zentzu bera, azken pina jasartzen zea beste dialektika baten erregetzarekin eta kanpoko agintariekin, baina mendetan zehar hori neurri baten mantendu da, formak eta formulak eta hori. Eta orduan junda esan nahi hori galtzen, horregatik polisemia hori ez, baina azken finean izan dira oraindik gure arauak, gure nortasunarekin lotutako ikur bat, euskaldunentzako izan bere antolamentua, bere gizartearen muina, eta horrekin egin ditugu gerra asko, galdu eta bertar, gaur egun ez da gelditzen. Gelditzen dira, aztarna batzuk, konbenio, konzierto, kupo, hortik datoz.
baina, bueno, ja bere esan nahia galduta. Baina izan zenaren errekonozimendua da. Bai, azken finean, bazekiten tresna horiek funtzionatzen zutela, jendeentzako balorea handia zeukatela, eta utzi, neurri baten, baina, bueno, diskutible, eta, bueno, baina egia da, ez bakarri baizik, eta hor egon diren instituzio asko oso baloratuak izan dire Euskaldunen artean, Nafarren artean, pase foral, eta la Kamara de Kontos, eta, bueno, olako gauzak, hortik datoz. Orduan, zenolako garrantzia dauka gaur egun ikastaro honek? Gai hau ezagutzeko tresna bada. Oso erresa, guk olako gaiak jorratzen ditugunean saiatzen gea lan espezializatuak erresa bihurtzen, bai irakasleak ikasteko eta gero beraik erabiltzeko, bai publiko arrunta ezagutzeko. Edozeinek egin dezake ikastaro hau eta asko ikasiko, oso modu erresean jarrita dagoelako. Hor azaltzen da zer den forua, zer dira foru orokorrak, zer dira lurralde foruak eta hori, eta modu erresean ulertzen duzu dena, eta bueno, lau ataletan, eta, bueno, hor daukazu tresna garbi bat. Zu jurista baldin bazea, ezagutu gizu. Historialari baldin bazea, gauza bera. Ikaslea baldin bazea, kriston tresna daukazu, gerrak eta historiak eta hemengo nortasuna eta hori ezagutzeko oinarri sendo bat, ez? Nola ulertuko duzu Euskaldunen kultura edo antropologia hori ulertu gabe. Nola ulertuko duzu jurisprudentzia, hemengo tradizioak eta hemengo formak ez baditu ezagutzen, oinarrian hori daukazu. Tresna bat, inun ematen ez dena, por cierto. Eta garrantzia duela leku guztietatik oraindik aipatzen direla Vox hiritarren alderdia eta aipatu dituzu, orduan? Bai, oraindik debate hor dago. Hori kuriosoa da, ze azken finean daukagun autogobernu apur hori edo daukaguna, nolabaiteko lotura dauka pentsamolde honekin, ez? Eta debate jarraitzen du. Espainian momentu honetan dago prozeso rezentratzaile bat, ez dakit nola esan, eta, karo, guk autogobernu mantendu nahi dugu. Orduan, nola definitzen duzu hori? Bueno, denok ulertzeko moduan, foruen kontra gaude. Eta hola esaten digut, eta gu foruen alde gaur egun ez, baina mentalidade eta pensamentu eta sentimentu horrekin bai. Eta, bueno, badaude bi joera. Bat, dena berzentralizatzea, eta gure autonomia, gure autogoberno, eta alden neurrian gure burujabetasuna berreskuratzeko edo mantentzeko behintzat. Bi joera horiek, eta erdian debate hau, betiko debatea da. Bai, hori, azkenean alderdien ordezkariak ikusten ditugunean telebistan eta barez, oraingo errealitatearen irakurketa egiteko, importantzia handikoa. Bai, askotan, sartzen geha olako debatitan, zertaz hitz egiten den ondo jakin gabe. Bueno, hau da, ulertzeko tresna bat. Jakiteko zertaz ari gehan, ez? Bueno, hori gure oinarri izan da, gure oinarri juridikoa, gure gizartearen antolatzeko forma bat, eta gauza asko ulertzen dira horren bitartez. Eta online moduan bai, bueno, hori konturatu ea, jendea badaukala bere bizi modua, gaur egun oso komplikatua, eta etxetik gauza asko egin daitezkela. Online sistema hau oso praktikoa da, oso erresa, etxean jasotzen duzu emailen bitartez klabeak eta hori, gero zu sartzen zea sistema oso erresa da, eta da hori ez, zure izena eta klabea, eta daukazu ikastara zuretzat. Bakarrik, izen ematea, nabarraldekin adostea zure matrikula, eta gero gainera hori egiten duzu, eta gero daukazu nolabaiteko diploma edo esateko, bueno, hau egin dut, eta ezagutza hau badaukat. Gazteleraz eta euskeraz? Bietan, bai, euskeraz eta gazteleraz. Bai. Martxoan gauzatuko da? Bai, fetxak dira, bueno, izena emateko hile honetan, otsailean, lehen, egia esan, baina gu antolatu behar dugulako sistema eta klabeak eta bar, baina ez dago inolako zailtasuna. Baina gero lau astetan, hasiko da martxoaren 7 eta amaituko da 28. Lau ataletan, lau astetan, hor egongo dira kapituluak, hor egongo dira lezioak eta hori, eta nolabaiteko probak oso horreza dira, gehien bat dira, materia jarraitzeko konturatuko zaite, oso tresna egokia eta erresa da, edozein entzat. Gainera esan duzu, zuzenduta dagoela, publiko zabal batera.
Bai, printzipioz olako gauzak egin ditugu irakaslentzako, baina ez beraiek ikasteko gauza master bat bezala, baizik eta beraiek tresna izateko, beraiek azaltzeko, material pedagogikoa izateko, eta orduan konturatuko gea jarri garela publikoaren maila. Oso garbi dago, oso erraza, oso sintetikoa eta tresna bat bezala. Hori oso modu pedagogikoan azalduta dago. Eta 6. edizioa da urtengoa. Bai, badaramagu eta gainera urtero ondo funtzionatzen du, gainera ikusten duzu jendearen zalantzak eta hori, eta bueno, gero eta argiago guretzat ere oso praktikoa da. Eta arrakastatxua. Bai, arrakastatxua. Guretzat gainera hori poza da, jendean nola jarraitzen duen, nola ikasten duen, eta eskertzen dutela, hori oso interesante da. Bai, eta zuentzat ere ilusioarekin prestatzen duzuela, ez? Bai, gure asmoa da, hau ikusita, igual gauza gehiago egitea, martxan, baina, claro, lan handia ematen du, olako gai bat hartzea, eta jorratzea, bihurtzea, erabilgarria eta ulergarria, eta hori ez, horrek asko eskatzen du. Horregatik egina dagona, guretzat oso praktikoa da, lana egina dago. Baina, gustatuko litzai hori ez, igual tresna berriak, ikastaro berriak jorratzea. Baina, momentuz, hau daukagu. Orduan orain epea irekita, apuntatzeko? Bai, webgunean, Navarralderen webgunean, hor dago, lehendabiziko banner baten, oso ikusgai, eta gero, bestela edozein kasutan, telefono hartu, edo mezu bat, emailen bitartez, baina Navarralde 948 2110 5. Liburuari dagokionez, nola lortu dezakegu? Berdin, guri eskatu, gure dendan dago, erresa da, sartzen zera interneten, begiratzen duzu, memorialekuak Navarralde, eta eramango zaitu. Dendan dago, edozein kasutan, telefonora deitu eta berdin. Azken finean da guri eskatzea. Gustatuko litzaiguke baita ere dendetan, liburu dendetan jartzea, baina horrek ja sartzen zaitu beste prozedimentutan, baina momentuz gu zabaltzen dugu. Mil esker gaur ere gurekin izanagatik eta hurrengora arte. Eskerrik asko, zueiz, azken finean olako gauzak dira zabaltzeko eta ezagutarazteko, ez? Eta kriston aukera ematen diguz, eskerrik asko. Mil esker.